Hori da. Bueno, ongi etorriak egiten dugun saio berri honetara, ezta? Lehenbiziko aldiz da egiten duguna hau YouTube eta Zoomen bidez, beraz, lehenbizi barkamena eskatu hor arazotxoren bat sortuko balitz, saiatuko gara konpontzen lehenbailen. Nire izena Iratxe Momoitio da, Gernikako Bakearen Museoko zuzendaria naiz, eta, bueno, gaur pizka bat, gerra zibila eta bombardaketaren gaia jorratzeko ditugun baliabideetaz hitz egingo dugu, ez da? Urtetan batzutan kesu egon gara, ez da? Zenbat segitzi dakiten ikasleek, ez da? Baina gero hasten zara begiratzen eta konturatzen zara nola ikasiko dute, nola jakingo dute gehiago ikasleek, baliabideak ez badira inbeste, ez da? Eta euskaraz dauden baliabideak are gitxiago, ez da? Bereziki ikusentzunezkoak eta bar, asko kostatzen da euskaraz topatzea gai hau jorratzeko. Orduan, hori lantzeko, bueno, azken egia da ere, azken hilabete hauetan, gure kasuan, Gernikako Bakearen Museoak, bueno, denok dakizuen bezala, itxita egon behar izan genuen COVID-a zela eta horrek ere eman zigun aukera, askotan, bilatzen ez genuen denbora topatzeko, ez da, eta gai hauek gehiago sakontzeko. Orduan, gaur hemen gurekin ditugu Idoia Orbe eta Josean Bueno, bereiek izango dira aurkeztuko digutenak zenbait baliabide ezberdin. Idoia Gernikako Bakearen Museoko hezkuntza arloko arduraduna da, eta bere izan da gerra zibila, Gernikako bombardeoa eta gerra zibila lehenengo baliabidea prestatu duena, beste lankide batzuen laguntzarekin, eta Josean Bueno, Gasteizko Koldo Mitxelena Bigarren Hezkuntza Institutoko ikastetxe publikoaren irakaslea da, Euskal Hizkuntza eta Literatura irakaslea batxilergoan, eta beste 3 irakaslerekin batera oroimenaren arra web orriaren arduraduna. Eta Idoia hasiko da bi baliabide museoak, Gernikako Bakearen Museoak antolatu dituen bi baliabide online horiek azaltzen, eta gero pasako diogu hitza Joseani oroimenaren arra proiektuaz mintzatzeko. Uste dugu ordu eta laurdeneko iraupena edo izango duela sesio honen. Baina esaten dizuegun moduan, grabatzen ari gara, YouTube Liveen zuzenean ematen ari gara, eta gero, zabalkundea egingo dugu gaur bilera honetan parte hartu ahal izan ez dutenekin. Gernikako Bakearen Museoa ez dakit badazpada nonor baldin badago ezagutzen ez duena, 1988an zabaldu zen Gernikan, zentroan gaude, udaletxe aurrean, eta orain arte bi gai bereziki jorratu ditugu, memoria historia, bakea eta giza eskubideak, azkeneko urtetik ona gehiago zentratuta gauz memorian eta historian, eta horretarako gauza edo ekintza ugari antolatzen ditugu, bai aldi baterako erakusketa bidaiariak, eta bar. Eta, baditugu tailerrak ere in situ egiten direnak, eta orain ikusi duguna da, ikastetxe askotako irakasleak eta umeek ezin direla etorri, ezin direla hurbildu Gernikara, ez da? Oraingo egoera dela eta beste baliabide mota batzuk aurkeztu behar genizkiela. Eta horregatik sortu dira, orain Idoiak aurkeztuko dizkiguna. Eta, zer gehiago badik, hitza pasatzen diot Idoia nire lankideari, eta ongi etorriak. Dudaren bat baduzue edo zer, amaieran biek hitz egin eta gero egingo ditugu galderak, beraz, edo gorde, edo txatean idatzi, eta ni adi egongo naiz bestela beraiei esateko. Edo amaieran ere mikrofonoa piztu dezakezue, eta zuzenean egin. Bale? Aurrera, venga Idoia. Bale. Arratsalde on danori. Iratxek esan dizuen moduan, Idoia naiz, museoko hezkuntza arduraduna, eta hasiko naiz konpartitzen hemen PowerPoint bat,
Orduan, hemen, lehenengo eta behin, azalduko dizuet labur-labur zer egiten dugun, orain arte museoan bertan egiten genituen gauza asko, tailerrak, hor ikusten dituzuen bezala, eta sortu genduen bebai museoko erakusketa lantzeko kuaderno lau hizkuntzatan dagoena eta web horretik deskargatu daitekena, eta gero ibilbide batzuk ere egiten ditugu, eta batez ere lan labur-labur esateko hori da egiten duguna hezkuntza arloan. Gero, bi baliabide aurkeztu nahi ditut gaur. Batetik, hemen ikusten duzuen bezala, Gerra Zibila egunkarietako bineten bidez, eta bigarrena da Gernikako bombardaketa. Ikusi dugu, argita garbi, COVID-ak zelako arazoak eman dizkegun, ezin gara zentroetatik atara, eta beste aukera bazen gu zentroetara joatea, zuzenean, tailerrak eta egiten, edo online egitea. Oraingoan erabaki duguna izan da, online egitea, bi baliabide hauek, eta hemen azpian, ikusten duzue link hori, baina batez ere, gure webbunera sartzen bazarete, orain momentu honetan, lehenengo dagoen honetan Gerra Zibila eta Gernikako bombardaketa lantzeko baliabide berriak online horretan klik egiten baduzue, sartu ahal izango zarete baliabide bi hauetara. Hemen daukazue hori, nire izena, e-maila eta informazioa, webgunea eta non dagoen gure material hori momentuz, gero ja hezkuntzako atalean sartuko dugu, baina berrikuntza danez hortxe hasierako webaren lehenengo horrian aurkituko dozu. Orduan, ja, zuzenean joango naz erakusten zer, non eta zer egin dugun. Esan dizuedan bezala, hasierara, hau da, gure webguneko lehenengo horria. Orduan, hemen, klik egiten badugu lehenengoan, ikusiko duzue, web honetara, atal honetara sartuko garela, eta hemen ikusten dituzue bi baliabideak ditugula. Genialiren bitartez egin dugu, ez dakit ezagutzen duzuen plataforma edo aplikazioa oso ondo dago diseinuak eta egiteko, eta aukera asko ematen ditu interaktibitatea eta lantzeko. Lehenengo eta behin hasiko naz bombardaketakotik, eta joango gara hau aurkezten joango naz, eta gero apurka-apurka joango naz bestera azaltzen. Orduan, Gernikako bombardaketa nahi duguna da, baliabide biak oso desberdinak dira, ikusiko duzue. Batez be, Gernikako bombardaketa nahi duguna da, ikasleak ikerketa baten bitartez ikastea zer dan. Ze gertatu zen, hobeto esan da. Eta horretara, ordu desente beharko dituzte, baina, prozesu bat eramango dute, eta prozesu horretan ikusiko duzuenez, interesgarria da, ikasgai desberdinetan batera egin daitekeela. Ze horre azkeneko lana egiten dutenean, hizkuntza desberdinetan egin aldute gaztelera, zein ingelesez, ez da bakarrik historiako ikasgai modura. Da, ikasgai desberdinetan landu daitekeen material bat. Orduan, hemen Gernikako bombardaketa ikerketa horren ganean klik egiten badozue, zuzenean eramango zaitue ona. Ondo ikusten da, ez da? Orduan, hemen hasiko gara, sarrera, eroango dugu, eta hemen lehenengo eta behin esaten dizuena, taldeak egiten egingo ditugu gelan, 3 taldeak. Eta talde bakoitzean, pertsona bakotxak, ikasle bakotxak, rol bat hartuko du. Batan izango litzateke lekuko baten familiartekoa, beste bat kasetaria eta bestea marrazkilaria. Orduan, nik aukeratzen badut esate baterako lekukoaren familiartekoa ikusiko duzue hemen hasieran fitxa bat daukagula eta hor esaten digu. Zein da rol hori? Lekuko baten bilo bazara eta egunkari batean eskatu dizute zure esperientzia azaltzeko. Lekuko baten familikoa izan da. Eta hori nola transmititu dizuten jakiteko eta idaztea gero tokatuko zaizu. Baina idatzi orduko ikerketatxo bat egin beharko du. Orduan, joango gara bigarren atalera, eta hemen ikusten dituzue 5 baliabide eskaintzen ditugula. Orduan, bakoitzean klik egiten badugu, eramango gaitu baliabide batera.
teoria laburtxo bat ikusiko dozue, gutxienez jakin behar dutena. Orduan, gerra zibilean sakatzen badugu, eramango gaitu web horri batera, eta hemen daukago orrialde bi eta bideo batzuk, museoko bideo batzuk, hori azaltzen duguna. Gero, hemen eskerretara, pantailan ikusten dituzue, 3 borobil daudela, 3 koloretakoak. Orduan, kolore bakoitza da pertsonai bat. Hasierakoa da, naranja da lekukoaren familiartekoa, urdina izango da kasetaria, eta horia marraskilaria, hori ikusiko duzue sartzen garen. Orduan, lehenengo irakurtzen dute gerra zibila, sarreratxo bat egiteko. Gero jarrai dezakete bombardaketari buruz hitz egiten edo irakurten. Luis Iriondo, nor izan zen Luis Iriondo, lekuko, nor da biziritako oraindik eta Luis lekuko bat, beren esperientzia bideoak eta testuak daude. Alemaniako presidentea, berdin. Eta gero testigantzan ganean klik egiten dugu, eta hemen ikusten dituzue, pilo bat, 8 bideo ipini ditugula, leku desberdinetan aurkitu ditugunak, eta horra sartu eta pertsonei zuzenean, pertsonek esaten dutena, entzun ahal izango dute. Batzuk euskeraz, beste batzuk gazteleraz. Gero jarraitzen dugu, eta hemen ja, ikerketa hori egiteko, badakigu lekukoaren familiartekoa, guztiek ezin izango dute etxean hori hartu, ez dute izango olako komentariorik edo esperientziarik, baina kontua da ikerketa bat egin behar dutela. Orduan, ikerketa honetan galdera batzuk dituzte, eta horrek galderak erantzun beharko dituzte. Horretarako, hemen esaten du kontuz, Gernika hitza, Gernikari buruz ari zarenean hitz egiten edo informazioa bilatzen, modu desberdinetara idatzita aurkituko dozu. Orduan hori kontutan izateko. Gero hemen goian ere, esaten du bakarkako lana edo taldeko lana den. Orduan, galdera batzuk dituzte. Baina galdera horrek errazteko, hitz batzuk edo ideia batzuk emango dizkiegu hemen, lehenengo eta behin, Gernikako bombardaketa noiz izan zen, zein egunetan, zer ospatzen zen, zema pertsona zeuden, nolako hegazkinak ziren, eta orduan hauek pista batzuk dira hortarako. Hurrengo ariketarekin jarraitzen badugu, hemen ja, zer egingo dute orain arte, banan-banango lana izan da. Eta orain egin beharko dute, gelan baldin badaude, 3 lekukoaren familiarteko zera dutenak, rola dutenak, elkartu egingo dira. Eta 3 pertsona horrek, rol berdina dutenak, ikerketa egin ondoren, galdera horrek erantzun eta informazio guztia bilatu ostean elkartuko dira, eta bata bestearekin informazioa partekatuko dute. Horrela zer lortzen dugu? Espezialistak bihurtzea, gai horretan espezialistak bihurtuko dira. Orduan, gai hori partekatu ondoren, hurrengo ariketa, banan-banango ariketa bat izango da, eta zein izango da, kasu honetan, lekukoaren familiartekoan, artikolo bat idatzi beharko dugu, edo, testu bat, dokumentutxu bat idatzi beharko dugu, esaten, bere etxean nola transmititu dioten Gernikako bombardaketa. Asko, asmatu egin beharko dute, baina, hori da ere, ariketa honen puntuetako bat. Gero, hemenik azaltzen dugu, papelean egin daiteke, baina gaur egun online tresna asko daude, orden hor klik egin ezkero, eramango gaitu IKT tresnan horrira. Hurrengo ariketa taldeko lana izango da, eta hemen 3 lanak batu beharko dituzte, lekukoarena, kazetariarena eta marraskilariarena batuko dituzte, eta hor ja egingo dutena da eranskin bat. Egunkarian agertuko den eranskin bat edo gehigarri bat. Hori da lortu behar dutena, 3 artean bakoitzak bere lanarekin. Eta ondoren, izango da hori, gelaren aurrean egin dutena, euren gehigarri hori eta ikasi dutena ikerketa hori lantzea. Gero, hau da roletariko bat.
baina joaten bagara kazetariaren rola ikusten duzue, ariketak oso bardinak dira, kasu guztietan, baina rola da desberdina. Eta azkeneko ariketa desberdin bakotxak berea dauka. Orduan, kasu honetan, kazetariaren kasuan, kazetari bata, atera berria unibertsitatetik, eta bere ikerketa egin beharko du, Gernikako bonbardaketari buruzko ikerketa egin beharko du, eta hori gero artikulu bat idatzi, gero gehigarrian sartzeko. Ikusten baldin baduzue, jarrituko dugu, irakurri, hau atal hau berdina da, baina hemen aldatzen direnak 3. eta 4. puntua dira. George Steer oso garrantzitsua izan zen, kazetaria eta Gernikako bombardaketa saldu zuena, orduan berari buruz informazioa jakin beharko dute, edo zerbait jakin, Southwell oso garrantzitsua da gerra zibila lantzeko, eta testigantzak berdinak guztientzat. Urrengo ariketan, esan duguna, galderatxo batzuk izango dituzte, rolau dutenak, jakiteko zer ikertu behar duten, zehatzago. Gero, hemen, idea edo hitz batzuk lagungarri modura esango dute, zer dakigu bombardaketari buruz, aurkitu behar duzu George Steer norzan, Radio Salamankak zer eragin izan zuen da zer egiten zuen, nongoa zen, ze bandotakoa, Keipo de Llano, Noel Monk idazlea, kazetaria, eta gero egunkari batzuk, begiratu behar dituzte egunkari desberdinak, eta Gero, urrengoan, esaten duguna, taldeko lana egingo dute, hemen agertzen den bezala, eta gelako pertsonaiek, elkartu egin beharko dute, rol berdina dutena, partekatu, eta aditu bihurtuko dira gai horretan, eta gero 4. puntu honetan, idatzi egin beharko dute artikuloa. Kasu honetan, artikulo bata. Kazetaria denez, artikuloa. Orduan, hor euskaraz, gazteleraz, ingelesez, landu dezakete, eta artikulo baten ezaugarriekin idatzi testuan. Eta, esan duguna, 3 lanak elkartuko dituzte, eta gehigarria osotu eta salduko dute. Eta azkena, marrazkilaria, zer egin behar du marrazkilariak, kasu honetan, egin beharko du, gerra zibileko kartelen itxurako marrazkia duen, kartel bat egin beharko du. Baina kartel horrek, 30. hamarkadako eta gerra garaiko kartelen itxura izan beharko du. Horretarako ikerketa bat egin beharko du, aztertu egin beharko du. Orduan, esan dugun bezala, hemen, 3. eta 4. puntuak desberdina, gerra zibileko propaganda, gerra zibileko kartelak agertzen dira, horre buruzko informazioa testigantzak berdinak, galdera batzuk, kasu honetan zer aztertu behar duten edo pista batzuk emateko, hitzak ere hemen dituzte, marrazkilari, garai horretako marrazkilari batzuen zera izenak eta hemen taldeko lana esan dugu eta elkartu egin behar dute guztiek aditu bihurtzeko. Kasu honetan esan dugun bezala, eranskinaren azala, portada edo azala marraztu beharko du, baina gerra sasoiko marrazkilarien itxura izan beharko du. Eta hemen lehen esan dugun bezala, ikate tresnak agertzen dira. Eta azkenean, gehigarria sortuko dute guztien artean, eta denbora izan ezkero, azaldu egingo dute egin duten lana eta ikerketa guztien artean. Horrez gain zer daukagu? Material orokorra. Hemen zer daukagu? Ikate tresnak. 3 zutoabetan banatu ditugu rolaren arabera. Eta hemen ditugu saiatu gara jartzen debaldekoak, doakoak direnak, edo behintzat doako aukera dutenak, gero, gehienak ordaintzeko aukera ere badute, eta aukera gehiago ematen dituzte, baina, badakizue, doan ere gauza asko egin daitezkela. Ebaluazioa, ebaluatzeko guk proposatzen duguna, hori gero bakoitzak erabakiko du, errubriken bitartez egitea izango da. Orduan, komenigarria da, 2 ikuspuntutatik egitea. Bata izango da autoebaluazioa, hemen ikusten duzuena, bakoitzak bere burua ebaluatzea, zer egin duen, zer nola egin duen eta hor pista batzuk ematen ditugu. Eta 2. orrialdean izango da, taldea ebaluatzea, nola egin dugu lan, gai izan gara, taldean lan egiteko, bilerak egin ditugu, elkartu gara, hitz egin dugu, lagundu dugu, ez dugu lagundu, guzti hori aukera bat ematen duguna, ebaluatzeko.
Vale, gero, hiztegia, gutxieneko hiztegi bat behar badute, hemen 4 orrialde daude, hemen ikusten duzu batetik 4 orrialde daudela, hemendik aurrera eta atzera egiten dugu, eta hor, informazioa euskaraz daukate, gero, webgrafia izango litzateke, hemen webgrafia ipini dugu azkenean, podcastak ipini ditugulako, irakurtzeko materiala, ikusteko bideoak, elkarteak eta bar, kontutan izan behar duzue, hemen atal honetan gaztelerazko material asko dagoela. Joango naiz bilatzen informazio gehiago eta eguneratzen, baina hasieran esan dugun bezala. Euskarazko material erakargarria aurkitzea ez da bapere erraza. Hizkuntza gutxiendu bat izan da, badakizue, ez daukala irteera hundirik, eta ez dira material erakargarria asko egiten, baina hori osotzen joango gara. Gero, bakoitzak amaitzen duenean, bere lana, jarraituko dugu, wepak onela jarraitzen du, hemen, zuen bilaketa amaitu duzue, espero dugu ikasi izatea, eta eskatzen duguna, guretzako oso baliagarri eta interesgarria izango zen, ikasleek egiten dituzten eranskinak guri bialtzea. Guk ikusteko benetan funtzionatzen duen ala ez, nolako maila duten ikasleek eta benetan aberasgarria izan den ala ez, eta gero, baimena amana eskero, gure sare sozialetan eta partekatuko genukez, azkenean, beraientzako behen ikuste dut, erakargarri izango litzatekeela, erakustea beste batzuei eta beste batzu behi ikustea, zelako gauzak egin daitezken adin horrekin. Eta hurrengo orrialdea hemen amaitzen duguna. Eta hemen hau hasierara goaz, material orokorrean gauza bat ez dizuet erakutsi, aldizkaria. Ikusi dugu, rol bakoitzetik joango direla, gerra zibila, bombardaketa, kasetariak eta George Steer eta bestelako pertsonai batzun teoria, testu apurtxu bat aztertzen. Zer egin dugu? Pertsona 3 rolen teoria guzti hori batu egin dugu eta aldizkari bat sortu dugu. Eta aldizkari hori hauxe izango zen. Eta hemen ikusten duzue, sarrera eta bar, lehen ikusi duguna, Gerra Zibileko orrialde berdina da, hemen gure bideoak zuzenean klik egiten duzue eta martxan jartzen da. Gernikako bombardaketa eta bideoak berdin ikus daitezke, argazki batzuk eta abar, Luis Iriondo lekukoa eta bideo hori ere pin daiteke, entzun daiteke eta bar, hemen Alemaniako presidentearena, George Steer, bere artikulua euskeraz, ingelesez egunkarien eta hemen klik egiten badozue, zuzenean joango zarete, dokumentu hori eskegita daukagon lekura, eta hemendik download egin eskero, deskargatu egin ahal izango duzue, eta jarraitzen badu gaurrera, batez ere, interesgarria hemen zer da, hemen eskumatara goikaldean eskutxoa ikusten duzuen lekuan klik egiten badozue, esaten dizue, hemen hau interaktiboa dela, eta hor klik egin eskero, orrialde batera eramango zaituela, webgune batera. Orduan, hor jarraitzen dugu, George Steerren artikulua egunkarian badaukago, baina irakurtzeko oso zaila da, hain txikitsua izan da, guk zati garrantzitsuena ingelesez ipini dugu hemen. Eta jarraitzen dugu, software, eta softwarei buruz, gero kartelei buruzko informazioa, hemen informazio gehiago nahi izan ezkero, nondik atara ditugun kartela hauek, informazioa hemen ikusten duzuenez gazteleraz asko, baina ingelesez ere ipini dugu, eta horrela amaitzen da, hemen webgrafia lehen esan duguna, purtsu bat luzetxoagoa, eta bideo gehiago, hemen jarri dugu gero Joseanek aurkeztuko duen oroimenaren arra materiala ere, eta horrela hau amaitzen dugu. Orduan, hemen ikusten duzue, bombardaketari buruzko ikerketa, prestatu dugun ikerketa nola den. Gero, galderari baldin baduzue, gero jongo gara azaltzen eta argitzen, bale?
Eta, hau lehengoa da, aldizkaria, izun daukazu hemen, museoko izun, sartzen baldin bazarete, hemen goian gure webgunean beti izu daukazue, eta hor, pilo bat material, liburu eta bar izango duzu, eta hemen daukagun material gehiena ere PDF-en deskargatzeko moduan aurkituko duzue hor. Hau hemen ikusten duzuen bezala, bale? Hemen sartzen bazarete museokora, hemen ikusten duzue material pilo bat daukagula. Bueno, orduan, denborarik ez galtzeko, bigarrena. Bigarren ariketa zer da? Bigarren proposamena. Hemen guztiz desberdina da egingo dugun ariketa, eta honetan egingo duguna da binetak 36, 1936 eta 37ko egunkarietan agertzen ziren binetak erabiliko ditugu gerra zibila eta bere ingurunea azaltzeko. Horretarako, hemen ikusten duzue, ditugula linkak egiteko, orduan joango gara irakaslearen gidara, eta hori jarraituko dugu azaltzen joateko. Bueno, hemen ikusten duzue irakaslearen gida, aurkibidea, hau ere, batez be, 14-15 urtetik gorako ikasleentzako da, baina moldatu ahal izango litzateke beste batzuentzat. Material biak euskeraz eta erderaz daude, bale? Orduan, materialari buruz hitz egiten dugu, sarrera, hemen menura joaten gara, orduan, hemen daukagu, bineta gure historia ezagutzeko tresna bat, teoria apurtxo bat sartu orduko, irakaslek jakiteko, umorea nola erabiltzen den, eta, proposamen didaktikoa. Orduan, proposamen didaktikoan, badaukazue hor, helburuak, helburu nagusia, bigarren mailako helburuak, gaitasuna, baliabideak, eta bar, eta, ebaluatzeko hemen ere errubrika erabiltzea proposatzen dizuegu, eta hor daukazue materiala, eta aurra egingo dugu. Hemen, prozesu, hemen ikusten duzu oraindik gauza guztiak ez daudela euskeraz ipinita, hori pasatu egin zaigu, apuntatuko dute zuzentzeko, baina beste guztiak ikusten duzue euskaraz, da hemen ze atal edo ze ariketa egin behar duten ikusiko duzuen. Orduan, lehenengo eta behin, hemen klik egiten mazue, esan dugun bezala, guzti hauek interaktiboak dira. Orduan, hemen klik egiten baldin badugu, nora joango gara? Drive batera. Eta drive horretan, hemen ikusten duzue, bineta guztiak dituzue. 3 ataletan dago erakusketa sailkatuta, eta hemen dituzue bineta, gai bat, bonbardaketak. Eta hor dituzue bineta eta bere azalpena. Hau, deskargatzeko moduan dago, eta komenigarria da, deskargatu, eta gelan jartzea ikasleek ikusteko. 30 bat edo gehiago daude. Gero, hemen liburua, honetan oinarritu gara eta bere erakusketan, eta bertako idazleetariko batek, Alin Soberonek lagundu digu ariketa hauek hasieran planteatzen eta beste bideo bat daukazu hemen ikusteko, esaten dugu zenbat minutu gutxi gora bera behar den, eta taldean edo banaka egin behar duzuen, egiteko den. Eta, egunkariak, batez ere hemen garrantzitsua egunkariak ikusi eta konprobatu, klik egiten baldin badugu, egunkari batzutara joango gara, drive-en ditugu hauek ere, eta, segaratik orain ez du erakusten, ez dakiz segaratik ez duen erakusten, ondo egin beharko luke, baina, egunkarietan batez ere, ikusten dituzue binetak, zenbat okupatzen du bineta batek, horri osoa begiratzen badugu, letra tipoa tamainoarekin eta konparatuz edo izenarekin eta konparatuz, eskumatara galdera batzu dituzue, hausnarketa bat egiteko, eta garai hartako, gerra garaiko egunkarietan binetek zuten garrantzia aztertzeko. Eta jarraitzen dugu, material gehiago, hemen badituzue pilo bat email, web, sartzeko gaur eguneko egunkarietara eta ikusteko binetak non dauden eta ze tamaino duten eta zertaz hitz egiten duten. Gero ona bekora hemen klik egiten baldin baduzue, hor egunkari historikoetara joan zaitezkete, Hemerotekara, eta Bizkaikora, Gipuzkoakora, eta beti saiatzen garena ariketa hauetan da, aztertu talde txikietan, eta gero, hemen 3. puntuan ikusten den bezala, talde handian hausnarketa orokorra egin. Zer ikusi duzu egunkari horretan, binetetan, zein izan da zuen hausnarketa orain, partekatu talde handian.
Vale. Urrengo ariketa. Alderdi artistikoa, binetistak marrazkilariak dira, eta marrazkilariek izan behar dute eragina, beste artista batzuen eragina izango dute ziurrenik, orduan hori tokatzen zaigu aztertzea. Horretarako, hemen ikus eranskinean klik egiten baldin baduzue, joango gara, eta automatiko eramaten gaitu, 3 estiloatara, 3 estilo batez ere landuko ditugu. Kubismoa, hemen ikusten duzuen bezala, teoria apur bat jarri dugu irakasleoi laguntzeko, eta kuadro batzuk, batez ere guk erabili ditugunak hemen, baina aztertzeko. Orduan, urrengoa, puntillismoa, eta puntillismoko obra batzuk, eta azkena, konstruktibismo sovietarra, eta hemen beste obra batzuk. Jarraitzen dugu, eta joango gara berriz ere, menura, hasierako aurkibidera, eta joango gara orain, hemen ariketetan alderdi artistikora. Eta ikusten duzu guztia dela interaktiboa. Saiatu gara aldanik eta errezen egiten gauza. Orduan, alderdi artistikoa lantzeko zer egin dugu? Ariketa bat, jolas bat presatu dugu, jolas esan daigun. Gamifikazioa deitzen duguna, erabiltzen dugun hitz hau, gu saiatu gara orain modan dagoena jolasen bitartez ikastea. Eta horretarako bi jolas prestatu ditugu kasu honetan. Hemen gainean, edo hemen, klik egiten baldin baduzue, joango zarete jolas batetara. Gazteleraskora egiten du klik honek. Itxaron, euskarazkoa badago. Hemen egiten badugu, arte estiloa, klik egiten baldin badugu, orain ikusten duzue, erderazkoa dugula eta euskerazkoa, biak ditugula. Eta, orduan, hemen, lehenengo eta behin bideo bat dago Gerra Zibilari buruz, nahi duenak ikusi, edo nahi duenak eserrez, sarrera bat egiten dugu, aurrera goa sarrera horrekin, eta zer da jolas honetan egin behar dutena, 4 misio egin behar dituzte, 4 zeregin dituzte. Eta horrek, froga horrek pasatu behar dituzte, azkeneko emaitza lortzeko. Eta, orduan, lehenengo galdera, hasi, eta esaten dugu, lehenengoan zer egin behar dugu, galderak erantzun. Orduan jaten gara, azten gara, eta lehenengo galdera. 20. mende hasierako mugimendu artistiko Europarra. Errealitatea irudi geometrikoetan deskonposatzen duena. Zein izango da? Kubismoa. Ondo baldin badago, urrengo galderara pasatzen da. Txarto baldin badago, orain ikusiko duzu. Teknika artistiko bata, obra, puntu txikiak erabiliz, egitean datza. Zein izango dugu? Konstruktibismo sovietarra. Ez, utz egin dugu, bueltatu egingo gara. Puntillismoa da, urrengoa konstruktibismoa, bizkor joan gonez, Zer esaten dugu? Lehenengo zeregina amaitu dugu, lortu dugu. Eta esaten dugu, pasatu, hemendik sagua. Lehen zenbakia hauxe da, 4 zenbakia esaten dugu. Horrek esan nahi du, gerorako beharko dugula zenbaki hori eta gogoratu egin beharko dugula. Orduan, jarraitzen dugu, eta bigarren zeregina, irudi zuzena. Zer egin behar dugu? Irudi edo obra zuzena aukeratu estilo artistikoaren arabera. Hemendik, zein da puntillismoa? Goikoa. Ez da asko igartzen, baina kubismoa, bekoa, erratzen baldin bagara kubismoa, berriro ere, erratu egin zara, bueltatu egingo gara. Kubismoa hoxe da, konstruktibismo sovietarra ikusten duzue hemen rusos idatzita, bigarren zeregina lortu dugu, eta hemen beste zenbaki bat lortu dugu. Aurrera egiten dugu, 3. zeregina nor da. Orain ja, hemen esaten digu, irudi agertuko zaizkigu, 3 obra, saiatuko gara aurkitzen ze estilotakoa eta norena dan. Nola egingo dugu? Hemen, hasieran ikusten ditugu, baina desagertu dira. Orduan zer egin behar dugu? Goian esaten duen bezala, saguen gainetik, saguarekin argazkiaren gainetik, begiaren gainetik pasatu, eta ikusten ditugu obrak. Zaten dozku, George Pierre zoraten obra bat dela eta puntillismoa dela. Hau sovietarra dela ikusten dugu, hau behar bada eta hobe sovietarra. Hauxe, aurrera. Konstruktibismoa, kasu honetan Barbara Stepanovarena. Hemen aurrera egiten dugu. Pablo Picasso, kubismoa. Hauxe izango da. Mayakovskiren konstruktibismoa. Hemen txe, konstruktibismoa. Puntillismoa, Paul Signac. Hemen ikusten ditugu bi hauek kubista direla, hau puntillismoa. Kubismoa, Joan Gris,
ikusten dugu sovietarra, hau ere sovietarra, hementxe kubismoa. Hirugarren zeregina amaitu dugu, azkena baino ez dugu falta, eta hemen bi zenbakia da gurea, hurrengo pista. Azkenekoan, hemen zer egingo dugu ja, laugarren honetan, binetista bakoitzak erabili zuen estiloa aztertzen saiatuko gara. Orduan, haueia dira, benetazko, bertoko binetak, egunkaritako binetak. Orduan, hau ikusten dugu estiloagatik eta soldaduak horrela eta konstruktibismoa. Beste honetan, puntutxoak eta puntillismoa. Hau ere, konstruktibismoa, hemen ere ikusten duzuena, sovietarre etxura daukala, hemen puntotxoa, puntillismoa, eta hoia desberdina ja kubismoa. Orduan ja, gainditu dugu, eta hemen esaten dugu azken puntua, azken zenbakia bat dala, orduan onartzen dugu, hurrengo puntura goaz, eta esaten dugu sartu gako sekretoa. Zeintzuk izan dira zenbakiak? Oso horrezak, 4, 3, 2, 1. Sartzen dugu, enterremon, eta listo, zorionak, gaian aditua zara. Orduan hau izango litzateke lehenengo ariketa. Jarraitzen dugu, lehenengo egin ditugunetatik, jolasetatik bat. Orduan alderdi artistikoan gaude, eta horri egin ondoren, hausnarketa geratzen zaigu, ondorio batzuk atera ditzazkezue, talde handian. Gero, ja, azterketa historikorako dokumentuak. Parte honetan, zer egingo dugu, pertsonaiak aztertuko ditugu. Binetetan, pertsonai ezagun asko agertzen dira, 56-57 pertsonai ezagun asko, ez bakarrik estatukoak, nazio mailakoak asko, eta oso ezagunak, eta orduan horretarako beste jolas bat prestatu dugu. Joango gara jolas honetara, eta ikusten duzuen modu, hasi. Hasieran, hiru hauek gutxi gora bera ezagutzen dituzu, ezta? Sartzen gara. Pertsonaiak deskubritu behar ditugu, horretarako binetak saiatu arretaz irakurtzen, ondo begiratzen, eta ohartxo hori egiten dugu. Orduan, hemen, bineta honetan esaten digu, aukeratu zuzena, nortzu dira, Hitler eta Göring, Franco eta Mola, ala Mussolini eta Franco. Hemen begiratzen badugu, testuan begiratzen badugu, argita garbi dago, Hitler eta Göring direla. Orduan, sakartzen dugu, eta hemen euko ditugu, Hitler eta Göring. Esan dugun bezala, ikusten dituzue hor, interaktiboak direla, bai argazkiak eta bai izenburuak. Orduan, argazkian klik egiten dugun bakoitzean, informazio bat agertuko jako, biografia bat, euskeraz, kasu askotan, euskeratu egin ditugu testu hauek. Göringena, berdin, hemen ere, esaten dugu nondik atera dugun, eta euskeratuta. Izenetara joaten baldin bagara, bideoak ikusiko dituzue. Orduan, hemen etorri da arazoa aurkitzea material interesgarria euskaraz. Ez dugu aurkitu, orduan zer egin dugu, Hitlerren biografia bat, bideoa batean, ingelesez eta gazteleraz. Bakoitzak aukeratu dezake ikusi ala ez. Göringen kasuan ere, inglesez dago biografia, edo gazteleraz, beste hau ere, inglesez, gazteleraz, parkatu, hau gazteleraz dago. Jarraitzen dugu, eta hemen nortzuk dira, hemen Europa, eta beste bi hauek nortzuk izango dira. Erratzen bagara eta esaten badugu Churchill, Guillermo Europarekin, utz egin dugu. Eta esaten dugu, begiratu arretaz, bueltatzen gara, eta ikusiko dugu Mussolini, Hitler, eta Europa direla, klik egiten dugu hemen, eta berriz ere, beraien benetako argazkiak, identifikatzeko bineta eta argazkia, Europarena, pini dugu garai hartako mapa bat, eta beti bezala, azalpentxo bat, Europa zer den, garai horretan, gerra arteko garaian zegoen eta, hemen ere Mussolini, baina eta hemen zera Hitler dokumentu desberdinetatik atarata, baina egiten badugu hemen klik, joango gara ikasle batek egin zuen lan batetara, hor klik egiten duzue, eta Mussolini eta Hitlerri buruzko bideo bat ikusiko dugu euskaraz, DBH-ko ikasle batek egindakoa. Edo ona baldin bagoaz, irakasle batek egindako kartelau eta ezaugarri nagusiekin, nazismoaren ezaugarri nagusiak agertzen direna euskaraz, oso interesgarria eta labur bilduta oso ondo, eta nazismoaren azalpena web
horretan sartzen bagara. Europan ere, berdin, gerrarteko demokraziaren krisia, kasu honetan Slicer programarekin PowerPoint bat da, eta hemen gaztelera asko bertsio bat. Orduan egiten dugu, Keipo de Llano eta bar, Keipo de Llanori buruz ere bere informazioa, hemen Franco, Hitler eta Astua hemen agertzen da, Franco empieza ya a doblar las patas, orduan aukeratzen ditugu, Franco, Hitler eta hau, eta, hemen, gerra zibila berrian esaterako agertu zen hau, oso interesgarria, hemen daukazue linka, labur bilduta, hemen egoera nola izan zen gerra garaian, eta hemen daukazue ere sartzeko aukera. Hitlerrera joaten bagara, hemen ere, beste ikasle batzuk egindako presi bitartez, beste aurkezpen bat daukago, Espainiako gerra zibila azaltzeko, euskaraz, eta Mussolinirenean ikastolen elkartekoak eki proiektutik atera dugu bideo hau Bigarren Errepublika azaltzen duena. Kasu guztietan eskaragongo errepikatzen Hitler, Mussolini eta Franco binetetan, aukeratu ditugun binetetan eta gehienetan asko agertzen dira. Orduan gure asmoa zen ez bakarri pertsonai horrei buruz ikastea, baizik eta gerra zibilari buruz orokorrean ikastea. Horregatik material desberdinak ikusten dituzue aukeratu ditugula, ez beti pertsona horri dagozkionak. Eta honela jarraituko genuke. Orduan, hau da jolasa, 12 bat bineta daude, orduan, jolasa hau egin da gero, pertsonaia suposatzen da, gutxi gora bera pertsonaiak ezagutuko dituztela, hausnarketa momentua etorriko da, eta gero binetak aztertu beharko dituzte. Ze bineta hasieran, gure erakusketako binetak hasieran deskargatu dituzuenak eta ikusgai ipini dituzuenak gelan. Orduan, bineta horrek aztertuko dituzue, esan ditugu bezala 3 gai nagusi lantzen dira, eta eskatuko dugu talde txikietan 3 gai hauek lantzeko. Bata izango da, A puntua izango da, gerraren ondorioak aztertzea, hori izango da, binetak aurkitu behar dituzte gai horrekin lotutakoak, bigarrenean, emakumeak bete zuten rola edo emakumeak nola agertzen diren binetetan, eta 3. herrien arteko elkartasuna, nola ematen den. Irakasleoi laguntzeko, hemen hurrengo orrialdetan dituzue galdera batzuk eta aukeratu ditugun bineta batzuk horrekin lotuta. Esan beharra dago, bineta gehienak gazteleraz daudela, badaude batan batzuk, gutxi batzuk euskaraz, hemen esaterako ikusten duzu 3. Labaostekuak euskaraz dagoela, gehienetan bizkaieraz, bizkaitar egunkaritan agertu zirelako, baina hor ere, hor dago. Emakumearen lantzeko, herriena lantzeko, jarraitzen dugu. Eta gero gaurkotasuna. Zer egin beharko dute orain prose 4. puntu honetan, beraiek egin beharko dute bineta bat. Betiko arazoa, batzuk marrazketan oso ona dira, beste batzuk txarrak dira, orduan lagundu dengo diego. Nahi duenak marraztu egin dezake utzetik hasita, horri zuri batean edo ordenagailuan, eta beste batzuk egin dezakete, hemen 4.2 bat eta 4.2 puntu hauetan ikusten duzuen bezala, aukeratu daiteke bineta bat, ezabatu aurpegiak, testua eta ezabatu, eta moldatu gure gaur egungo egoerara. Eta ze gai erabil dezakete bineta bat egiteko, edozein beraiek aukeratzen dutena. Guk hemen 4.1 puntu honetan eman ditugu ideia batzu. Azterketa garaian, guztia daukagu batera egiteko azterketa, lanak aurkezteko, ez dakiz zer, nahi duten gaia lan dezakete, guk idea batzuk ematen ditugu. Binetak egiteko orduan, kontutan izan beharreko puntu batzuk ere, kritikoa da, baina errespetua mantendu egin behar da. Errespetuz egin behar dituzte gauzak. Binetak ez dira iraintzeko. Orduan hori garrantzitsua da, ere, beldurra, etxai edo beldurra karikatura bihur dezakete, horretara binetak beste indar bat dauka, edo kontrako terminoak erabilditzazkete, eta da hor jartzen dizuet, nondik atara dodan informazio hau batez ere, Kataluniako museotik, zera hemen ikusten duzuena, Museo Nacional de Kataluniatik aterata. Gero, marrazketak marraztu ostean,
gela aurrean aurkez dezakete. Adibide modura, hemen jarri dizuet, gure lagun batena, Kataluniako museo batean, immigrazioaren museoan lan egiten duena, Jordi Vilalta, egindakoa eta oparitu ziguna, eta ikusten duzu Kinoren irudi bata, bineta batzuk egin ditu, Kinoren binetak moldatu egin ditu Gernikara, eta hemen ikusten duzue. Hori erabildezakezue adibide modura ikasleentzat. Eta gero baliabideak eskaintzen dizkizuegu, hemen erakusketa hori lantzeko beste baliabide batzuk prestatu ditugu, eta hemendik sar zaitezkete, bideoak eta bar. Eta, esan duguna jakubismoa eta honekin ja amaitzen dugu. Eta esan dudan bezala, hau da, erakusketaren informazioa, gure izu karpetan daukazue informazio pile bat, hemen dago, binetas para el recuerdo gazteleraz, eta oroimenerako binetak irakaslaren gida euskaraz. Eta errebistak edo aldizkariak ere, Gernikako bombardaketari buruzkoak hemen dituzue, eta baina, gure webgunera joan ezkero, hemen dituzue linkak zuzenean sartzeko. Eta honekin bukatzen dut, eta orain Josaneri emango diote hitza, azken batean, Josanek eta bere lankidek egin zuten lana ikusgarria da, zelan bildu duten material pilo bat, eta webgune batean batu duten memoria lantzeko, baina, berari ematen diote hitza, Josan mikroa eta bideoa martxan jartzen badituzu, mesedez? Bideoa... Atxaleon. Hartzen, Barkatu ez dakiz gertatu den nire bideoarekin, deskonexioa egon da eta nire irudia joan da. Ni baneukan hor bideoa piztuta, baina desagertu da irudia. Behekaldean detener bideo, mikro eta detener bideo jartzen duen lekuan hor tatxatuta daukazu? Bai, baina gero esaten dit Zoomek ez duela detektatzen kamera saiatzen egon naiz eta ez dut lortu, bai. Ateratzen bazara Zoometik eta berriro sartu, eta bien bitartean, galderarik baldin badago, galderak egin ditzazkegu, ez dakit... Bale, atera eta sartuko naiz, primeran. Bale. Bien bitartean, norbaitek galderarik badu, nahi badozue mikroaren bitartez, errezago baldin bada txataren bitartez edo, nahi badozue galderarik egin. Aztu dudan alen esatea da, nire lankideen laguntasun handia izan dudala, hau da, gauza bata diseinatzea eta alinen bitarte, alinekien laguntzarekin, baina gero guzti hau egitea, guztia diseinua eta guztiak geuk egin dugu museoan, eta nire lankidei eskerrak eman nahi dizkiet, eta Josean sartzen den artean, baliabideak aurkitzen baituzue interesgarriak direnak, bideoak, marrazkiekin eta bar, eta partekatzen baduzue gurekin, posgarren egongo gara sartzeko, esaten dizuet, ez da erraza, ni baino beto dakizu ez da erraza aurkitzen materiala euskaraz, bideoa erakargarriak eta olakoak, eta ez dizu edana esan da, beti ez direla material berdinak euskaraz eta gazteleraz. Egiten baduzue pertsonaien ariketa egiten baduzue bineten kasuan, ikusiko duzue euskarazkoa egiten duzuenean eta gaztelerazkoa egiten duzuenean, guztiz desberdinak direla materialak, bideoak eta testuak berdinak dira, itzulpenak egin ditugu kaso gehienetan, euskaratu egin dugu, baina bideoak guztiz desberdinak direla, ez dute zer ikusirik. Eta kasu batzuetan, ingelesa sartu dugu, ez badago euskaraz eta erderaz ez badago nahi, inglesa gaur egungo ikasle gehienak ingles maila erreza ona daukate, bideoak, subtituluak jarrita errez uler daitezke eta egin daiteke horretara. Eta Josean, nondik dabil? Ez da sartu... Ez da sartu, ez dit eskatu sartzeko, ez dakit, gian arazoren bat du edo. Ez du WhatsAppetik ez du mesurik bota. Ez dakita. Ez daukazue galderarik, txataren bitartez ez duzu zer galdetu nahi. Edo zer komentatu, edo zuzentzeko, edo ez dakipa.
Bueno, lehenik behin zoriontzeko. Zuenak lan egindako lanagaitik eta impresionante, arituta, neu. Eskerrik asko, Andreas. Bakarrik, bueno, patxaraz... Barkatu, Andreas, iratxe emon baimena Josaneri, mesedez. Vale, oso ondo. Vale, esan, Andreas. Bakarrik izan da, bueno, patxaraz ikusi behar dut bariro eta behin da bariro dana ikusteko eta frogak egiteko eta zelan doan, ez da, orain harindaiketan ibili gara eta pilo bat informazio jasotzeko eta digeritzeko, ez da. Baina, denboren aldetik, ez dakit aipatu duzun edo... Vale, bai, ez dut aipatu denbora. Denbora aldetik guztiz desberdinak dira ikusi duzu ariketak oso desberdinak direla, orduan, bombardaketari buruzko ikerketa nik kalkulatzen dut, 10 bat ordu beharko direla ikerketa sakon bat eta on bat egiteko, material guztiekin, bilera guztiekin, informazio ondo bilatzeko eta idazlana, marrazkia eta egiteko. 10 bat ordu. Beti, bueno, hori bakoitzak badaki zenbat ordu eman aldituen edo etxean zenbat lan, etxerako zenbat lan egin aldituen, ba, bueno, gitxi gora bera nik kalkulatzen dut 10 ordu direla eta irakaslearen gida hortxe daukazue eskegita eta hor dago informazio guztia. Atalez atal eta denbora gutxi gora bera kalkulatuta. Eta bestea, binetena nik kalkulatu dut, hausnarketan eta denbora asko joan daiteke, baina gutxi gora bera ordu tardi, ordu bitan egin daiteke. Kontutan izan da, jolasak egiten dituztenean, ez direla sartzen bideo guztiak ikusten, testu guztiak irakurtzen, nik hori gomendatzen dizuet, eta hori igual idatzi egin beharko nuke, gomendatzen dizuet, etxeko lan modura ematea, eskaintzea. Eta behin hori, eta etxean ja lasai bideoak ikusi, testuak irakurri eta sakondu ahal izateko. Eta horretara, askarre eginda, orduta erdi, 2 ordutan ikuste dut, bineten erakusketa hori landu daitekela, gerra zibila beste ikuspegi batetik lantzeko. Ido, Josean badago, oraindik bideorik gabe, baina nik uste dut hitza pasatu beharko geniola, ez? Bai. Josean. Bale, ongi, ez dakit zer gertatzen zaion bideoari, baina atera naiz, sartu naiz, baina ez da konpontzen. Bueno, hasiko naiz, besterik gabe, orduan. Bai. Bueno, nik... Itxaron, Josean, web horria partekatuko dut nik? Ez, nik partekatuko dut. Bai, ez badugu bideoa ikusten? Bai, baina... Bueno, igual ikusi daiteke. Bai, pantalla partekatuko dut eta ez da problemarik egongo. Bueno, nik kontatuko dut pixka bat bi gauza. Alde batetik, nola sortu zen oroimenaren arra web horria, eta gero oroimenaren arra web horrian zer dagoen. Hori baino lehen, eskertu nahi dut, hor, Gernikako Museoan egindako lana, iruditu zait oso txukuna egindako proposamen didaktikoa, materialen aurkezpena, lan benetan txukuna eta aberatsa eta erabilgarria iruditu zait aurkezpenean, bai? Eta mila esker. Bueno, eta banoa nire konturekin. Bueno, a ver. Vale. Ikusten da, ez? Bai, ondo. Vale. Bueno, oroimenaren arra web horri bat da, eta bere ideia da hori, oroimen historikoa eskolara eramatea. Web hau sortu da Koldo Mitxelena Institutoan, Gasteizen, eta 4 irakasle onartean sortu dugu eta bideratzen ari gara, bai? Kontatuko dut pixka bat historia ulertzeko ondo nondik nora, eta gero zuzenean webgunea aurkeztuko dut. Bueno, abia puntua. Institutoan egiten dugu eredu didaktiko honen jardunaldi bat ikasturte bukaeran, eta bertan Aiako Gaztelumendi irakaslea zenak, gure institutoan zegoenak, bai, orain beste instituto batean dago, oroimenaren arra unitate didaktikoa aurkezten du, bai. Berak erlazioa dauka Oiartzungo Katxintxiki elkartearekin,
eta horren bultzadaz unitate didaktiko hori prestatu zuen. Eta aurkeztu zuen hor, batxiergo bigarren mailan egindako lana zen, eta beste lan batzuen artean hori aurkeztu zen klaustroan. Oroimenaren arrak literaturatik eta oroimen historikotik lanketa bat proposatzen du ikasleekin egiteko. Orduan, irakasleon bileran hasi ginen hitz egiten eta, bazegoen nolabaiteko kezka ikasleen axolagabekeriagatik eta honen inguruko jarrera desegokiak zeudelako. Adibidez, errespetu faltak, fasismoaren inguruko komentario desegokiak, drama batzuk gutxiesten zutenak, eta zerbait egin behar da, nolabait hori izan zen balema bat, hor bilera hartan. Zerbait egin behar da, orduan, hasi ginen lantalde bat eratu genuen, 4 irakasle sartu ginen, eta hau da horretan hasi ginen lanean. Batez ere gure helburua zen materiala biltzea. Hasierako helburua gure institutuko irakasleei baliabideak erraztu memoria historikoa lantzeko. Gure institutuko irakasleontzako helburua zen. Materiala biltzen hasi ginenean, konturatu ginen formatu askotariko materiala zegoela, material ugari zegoela sakabanatuta handik eta hemendik, eta nola eskaini hori guztia irakasleoi, web orri batean dena sartuta, hor denetarik zar daiteke eta modu egokia izan daiteke. Eta web orri bat sortzen hasi ginen. Hasieran web orri hori bakarrik gure irakasleontzako helburua zuena. Modu praktiko bat da, informazio asko antolatzeko eta eskuragarri jartzeko. Eta, pixkanaka egitasmoa aberasten doa. Konturatzen gara, handik eta hemendik material ugari badagoela, eta gainera material oso baliagarria dela, eta horrek nolabait konturarazten digu, agian zerbait interesgarri egin daitekela horrekin. Orduan proiektua osatzen dugu. Erabakitzen dugu proiektu irekia izan behar duela. Ez bakarrik instituturako, baizik eta nolabait Euskal Herriko ikastetxe guztien eskura egon daitekela egindako lana eta bilketa lan hori. Eta erabaki genuen institututik kanpora ere zabaltzea. Aurkezpen eta zabalkuntza publikoa egin genuen, prentsaurrekoa ere egin genuen, eta ikastetxe guztietara bidali zen nolabait informazio, Hori alde batetik. Eta gero proiektua osatzeko bigarren elementua zen auzolana egin nahi genuen. Hau da, askoren ekarpena behar genuela. Horretarako, leku eta elkarte ugarirekin egin genuen harremana, bagenekien materiala bat zegoela, orduan baimena eskatu genuen, beren materiala gure web orrian txertatzeko edo gure web orrian linkaren bidez lotzeko. Euskal Herriko Unibertsitateko Amaia Serrano irakasleak lagundu zigun nahiko bereziki literaturaren esparruan, horren inguruan jakituna baita. Eta auzolan hori da askoren ekarpena, askoren eskutan jarri. Eta orduan web orria zabaldu genuen, handik eta hemendik, eta momentu honetan iaia 4.000 bizita inguru izan du orrialdeak. Horrek esan nahi du, jendea ibili dela eta jende askok nolabait hor aurkitu duela zerbait ikusteko eta espero dugu zerbait interesgarri eguneroko lanean eskolan aritzeko. Proiektuaren ezaugarriak zeintzuk dira? Material gehiena euskaraz dagoela, badago zerbait ingelesez eta gazteleraz ere bai, baina gehiena euskaraz. Euskal Herriko referentziak direla nagusi, aukeratu ditugunak, ez bakarrak baina gehienak bai. Gero, disiplina artekoa iruditu zaigu funtseskoa, ez da bakarrik historiako gaia, ez da soilik horretarako, beste ikasgaietarako ere interesgarria izan daiteke, eta beste ikasgaietarako materiala badago. Gero, DBH eta batxiergorako material asko dago, gehiena, eta zerbait ere badago lehen hezkuntzarako.
bai, zailtasunak izan ditugu topatzeko lehen hezkuntzarako material egokia. Baina zerbait badago, bertan. Batez ere lekuan lekuko lanketak. Eta genero ikuspegia ere hartu dugu aintzat, bai, material horretan. Web orrian antolaketa hauxe da, bai. 4 atal nagusi dauka, unitate didaktikoak, 20 baino gehiago, gero testuen proposamena eta testu horiek doaz lanketa jakin batekin, gero baliabideak, mota askotako baliabideak, gero ikusiko ditugu, eta gero webgune batzuk erreferentzialak izan daitezkeenak. Guk ez dugu bakarrik bilketa egin. Unitate didaktiko batzuk sortu ditugu, espreski hainbat esparru lantzeko edo aberasteko, eta testu batzuk hautatu ditugu, eta testu horien lanketa ere birmoldatu dugu eta egokitu ditugu. Hemen material propioa ere badago, guk sortutakoa, guk egindakoa. Bueno, eta hauxe da, bai? Oroimenaren arra, oroimen historikoa eskolara, hauxe da gure lema, eta gure web orrian irudi honetan klikatuta, zuzenean ara joan gaitezke, bai? Hala ere, badago beste bide sinpleago bat, bilatzen badugu oroimenaren arra, klikatzen badugu, hementxe bertan, zuzenean ateratzen den lehenengo multzoa hau da, eta hau da gure... Ez da ikusten azken hau, Josean. Hau ez da ikusten? Ez PowerPointan gaude oraindik. Bale, badaki zergatik. Bale, konpartituko dut. Orain, konpartituko dut. Uste dut horrela egin behar dugula. Bale, hau ez da konpartitu nahi dudana. Baina, konpartitzen badugu oroimenaren arra. Orain bai, ikusten da, ez? Bai, ointxe bai. Bale, ondo. Oroimenaren arra hause da web orria, bai? Eta, hau nola kentzen dugun, hau bera, ulertuta. Bale, hemen daukagu aurkezpena, bai? Oroimenaren arra izena datorkio liburu baten testu batetik, non planteatzen den ar horri jarraipena egin behar zaion ala ez, gertatutako gauzak oroitzeko batzuetan mingarriak direnak. Bueno, unitate didaktikoak, testuen lanketa, baliabideak. Unitate didaktikoetara baldin bagoaz, azkar. Hemen lehenengo unitate didaktikoa da martxoaren 3koa, badakizue Gasteizen gertaera tragikoak izan zirela egun horretan. Gure institutoa kokatuta dago Zaramaga auzoan eta bertan gertatu zen sarraski hau, eta horregatik guretzat importantea da, bai erreferentziala da, eta horregatik hemen dago. Gero oroimenaren arra ere, Aiako Gaztelumendik sortutako unitate didaktikoa, gero hau adibidez interesatzen zitzaigun homosexualitatearen inguruan ere memoria historikoa lantzea, hor ere egonda historia bat, eta askotan gure ikaslentzat oso ez ezaguna. Filosofiaren inguruko proposamenak daude, bai, hauek guztiak adibidez institutuan sortutakoak dira, eta beste asko, bai. Otxandioko eskolan sortutako materiala, badira gauza nahiko, bai, hemen lantzeko, Gernikako hainbat gauza ere agertzen dira, bai? Eta, bueno, ikusten baduzue gehiena euskaraz badaukagu hemen bilduta, bai? Bigarren proposamena da testuen lanketa. Hemen testu interesgarri batzuk bildu ditugu eta lanketa bat proposatzen da.
Kasu honetan, testu batzuk, batez ere, batxiergo bigarren mailara begira, planteatuta daude hautaproba moduan, bai? Hautaprobaren ezaugarriekin eta barrekin. Orduan, hemen adibidez hau da testua, bai? Hau da testua, eta gero, hori, hautaproba baliz bezala, proposamen bat, testua lantzeko, eta gero ere iritzi artikulua sortzeko, horren inguruan, bai? Eta horrelako batzuk badaude, bai? Hemen adibidez laburpen ariketa, laburpena lantzeko ariketa planteatzen da. Hemen mintzamena eta idazmena, lantzeko beste testu batekin, gai desberdinak agertzen dira, bai? Eta, bueno, guztia... Se está grabando en YouTube, así que te lo puedes coger. No, tranquila. Landuta dago, bai? No, me han dicho que lo están grabando en YouTube, no sé, o sea que... Bueno, hirugarren multxo bat, posibleki... ¿Está el arroz hecho? No, tengo el hecho fumet y el arroz hace 20 minutos. Bueno, jarraituko dugu. Zuetariko norbaitek mikrofonoa du zabalik. Bai. Eta bera arroz hori nola da bilen. Gero, baliabideetan, hemen dago material pila bat, bai? Alde batetik, abesti asko bilduta daude, guztietan referentzia dago non dagoen, eta letra ere agertzen da, bai? Eta, bueno, abestien bidez gaia heltzeko modua ere badago, bai? Gero, horretaz gain ikus-entzunezkoak, eta hemen 3 atal daukagu, alde batetik filmak, gero dokumentalak eta erreportajeak askotxo daude, eta gero testigantzak. Hauek zuzenean ahotsak orrialdetik jasotakoak, bai? Nik uste dut ahotsak, bueno, uste dute hezkuntza munduan nahiko ondo ezagutzen dugun kontua dela, eta, bueno, ikusten baduzue, testigantza ugari agertzen da hemen, bai? Eta gaiaren arabera, interesatzen zaiguna har dezakegu, bai? Lantzen ari garen horri begira. Dokumentala eta erreportaietan ere askotxo dago. Hemen hasieran dago aurkibide bat, bai? Eta bueno, hemen segituan badaude dokumentala, bai? Asko euskaraz, baina beste hizkuntzetan ere, bai. Beti ere memoria historikoaren inguruan. Hau adibidez, Azazeta portuan, bertan egon zen Gasteizko alkatea lurperatuta kuneta batean hainbat urtetan, bai? Errepublika garaiko alkatea. Edo, bueno, beste testu asko, bai? Beste testu interesgarri asko, aurkezteko dokumental pila bat. Gero bildu dugu, honetaz gain, filme batzuen referentzia. Orain ez dutuan nahi. Filmak, bueno, hemen. Bai. Hemen ere, nolabait memoria historikoarekin lotura zuzena dauzkaten film interesgarri batzuk. Hemen daukagun erreferentzia hori. Historia talerako ikusi genuen berria egunkariak badaukala informazio oso ondo antolatua eta oso egoki jarrita, eta horretaz baliatu gara, ez bakarrik, baina neurri handi batean berriako jendearekin hasi ginen harremanetan eta problemarik ez zuten izan proiektuan laguntzeko, eta orduan berria.eu soroiteria atalean dagoen materiala hemen antolatu dugu eta jarri dugu pixka bat ordenatuta. Ez konspirazioa, estatu kolpea, gerra eta jazarpen makina, modu kronologikoan guztia kontatuta. Eta gero Francoren diktaduraren inguruan,
leku askotatik, ikusten baduzue Wikipedia edo Enziklopedia edo Argia, aldizkaria, leku askotatik bildutako informazio interesgarria bildu dugu hemen, bai? Eta, bueno, espero dugu pixkanaka material hau guztia aberasten jarraitzea. Ikus-entzunezkoetan ikusi dugu abestiak, bertso batzuk ere baditugu hemen, bai? Referentzia bezala, pintura eta eskultura ataletan berdin, kartelen inguruan ere badago hori, bilketa bat, kartelekin ere lan egiteko, eta lehen zuek aipatu dituzuen ezaugarriak hemen oso ondo ikusten dira. Bai. Eta, eskultura ere, zerbait badago, bai. Arte ikuspegitik ere lantzeko edo ezagutarazteko. Antzeslanen inguruan badago hautxe oso interesgarria, Frankoren bilobari gutuna, bai, ikusgai, bai. Sarean, Lorca lau aseta, bebai, badidea beste proposamen interesgarri batzuk. Eta, eta beste materialak nolabait gehitzeko, hemen bildu ditugu, bai. Adibidez, begirada ausartak bilduma, hori homosexualitatearen inguruko memoria, eta beste publikaziotxo batzuk. Eta hau da, eta webean topa dezakegu, azkenik, holako referentzia, webgune batzuk referentzialak izan daitezkenak, eta hemen daudenak, bai. Zuena ere sartuko dugu hemen. Eta hauxe da sortu dugun lana eta egin duguna, eta hori Euskal Herriko hezkuntza komunitatearen esku jartzen duguna. Mila esker Josean, benetan interesgarria. Inork ezin dezake edo aitzaki bezala jarri, ez daukala materialik benetan lantzeko gaia. Hori ja ezin daiteke esan. Ikusi dugun guztia ikusi ondoren. Beste gauza bat da, honen berri ez izatea, baina benetan, ez 10 ordu, ez 20 ordu, kurtso osoan zehar lanketa sakon bat egiteko aukera egon badago aurkeztu duzunarekin. Eta zorionak. Guk ere, uste dut museo bezala sakonki begiratuko dugula zuen web orrialdea, asko ikasiko dugula eta ziur ideia pilo eta etorkizuneko erakusketa pilo bat sor daitezkela zuek batu duzuen materialetik. Nik pizka bat dinot hasteko eta beste nonor galdetu baino lehenago, galdetu nahi nizuke zenbat ordu eta zenbat lan hau guztia batzeko, eta suposatzen dut zuen denbora librean egiten duzuen asko izango dela, zedinot, hori guztia nola jasotzen duzuen informazioa, hau da, zenbaitek badakite existitzen zaretela eta zuei zuzenean bidaltzen dizuetela, edo momentu zehatz batzutan zuek bilaketak jarraitzen dituzuela egiten eguneratu eta eukiteko weba. Eskerrik asko. Guretzat egia esan, hasieran guk bilketa lana egin genuen, handik eta hemendik gauzak hartzen eta antolatzen. Weborria antolatzea kostatu zitzaigun, ze material askotarikoa dago, eta hauze bideo bat da, hau dokumentala, beste hau da PDF interesgarri bat, ezakitolako gauzak, bai. Eta gero, nolabait, weborria ezaguna egin denean edo, jende askoren ekarpena heldu zaigu. Otxandioko eskolakoek beraiek jarri ziren harremanetan gurekin beste askok egin izan duten bezala, eta esan digute haizu gure materiala ikusi nahiko genuke zuen webean, eta horrela funtzionatu dugu askorekin. Beti saiatu gara norbaiten materiala sartzen baldin badugu hor, beti behar bezala eta egin behar den bezala baimena eskatu eta harremanetan egon eta adierazi ondo proiektua zertan datzan. Eta, klaro, hau gure denboran egin dugu, bai? Gure denbora librean edo hori, ez da gure lan ordutegi barruan sartzen.
Gero, gaineratuko nuke, institutoan bultzada handia izan duela oroimen historikoaren kontua. Momentu honetan, mintegi asko inplikatuta daude, bai plastika mintegia, bai noski historia mintegia, filosofia mintegia, eta gauzak antolatzen ditugu. Memoriaren astea hasi gara egiten, bai, eta urtero mantentzeko asmoa dugu, jendea ekartzen dugu hitzaldiak emateko, bai frankismo edo transizioaren garaiaren inguruan, bai martxoaren 3-aren inguruan, agian zuek sartuko zaituztegu ere zerrendan etortzeko egunen batean kontatzeko pixka bat, bai, Gernikaren inguruan, ez dakit, institutuan momentu honetan ja lanildo bat finkatuta daukagula esango nukenik gai honi heltzeko, bai, eta mailaz maila ere, gelan ere lantzen da, eta, bueno, niretzat posgarria da, ez? Lana egin dugu, baina ikusten duzu gauzak badoazela eta frutuak ematen duela. Gauzatxo bat, bakatu, Andreasek proposatzen du gutxi garenez, nahi izan ezkero, interesgarria izango litzatekeela kamarak piztea eta elkar ikustea, orain ja, galderak eta direnez, nahi duenak, nahi baduzue hori egin. Espabe, jarraitzen dugu horretara. Ganera uste dut, arratzalde honen euska, Aiako hemen dagoela ere, Aiako zuk parte hartu zenuen proiektuan, ez da? Ez da entzuten? Ez da entzuten? Bai, orain, a ber? Ez da entzuten, ez du egiten. Baina, bueno, beste galderarik edo badaukazue? Nik, oroimenaren arra ikusita, lan ikusgarria dago hor, lan ikaragarria eginda, eta beste buelta bat eman beharko dio sakon ikusteko, eta erabiltzeko hor dauden baliabide asko eta gure materialetara gehitzea, benetan interesgarria da. Oain uste dut entzuten zaidala, Bai, Aiako, bai, listo. Ez horre interesgarria izan da, eta gure asmoa behintzat bada, Koldo Mitxelenan hasi denaz, Gasteizen hasi dena, ikastetxe desberdinetara eramatea, bai. Nioan txingudin nabil, bidasoaldean, eta horraz liga pixkat muitzenaz, eta, holako web horriei eta holako dinamikei, eta kizuek aurkeztu duzuen, jeniali bidezko ez, erronken bidezko proposamenak eta egiten, eta hortan gabiltza. Orduan, behintzat, guztientzat eskuragarri jartzeak, ematen da aukera zabaltzeko, ez? Eta Gasteizen martxoak 3 igual izango da ez ardatzetako bat, baina gero horrek ere aukera ematen dizu, tokian tokiko memoria historikoa lantzeko. Esan beharra dago, Aiako, guk memoriaren arrari buruz jakin genuela, Mari Jose Olaziregi eta hauek, orain dela gitxi, antolatu zuten kurtsoa zela eta, Ze batzutan hori da, herri txikia gara, baina lan pilo bat dago atzetik eta bata bestearen berri ez du eta ez dakigu ere, zenbat baliabide eta zenbat gauza daudezna eginda, ez da, esfortzu askorekin eta erabil daitezkela, ez direla asmatu behar edo berriro egin behar, ez da. Orduan, nik uste dut ere, guk ere hemendik aurrera propaganda ederra ingo dizuegu. Nik nire aldetik bakarrik esan nahi nizuen, egunen batean zerbait aurkitzen baduzue interesgarria edo gure proiekturen bat egiten baldin baduzue, gurekin partekatzea asko eskertuko genukeela. Informazio guzti hau benetan aberasgarria da guztiontzako, guk materiala sortzeko eta gero eskaintzeko eta zabaltzeko. Orduan, inorra animatzen bada egiten eta edo beste edozein material eginda daukazuela eta interesgarria bada, gure gaiarekin Gerra Zibila eta bonbardaketaren ingurukoa eta partekatzea eskertuko genuke gainera,
Gernikako bombardaketa ez da bakarra, ezagunena bai bada, baina beste bombardaketa asko daude, Otxandioko materiala oso interesgarria da ere, eta horre egoten diren ariketak batan nahi bestean askotan baliagarriak dira baterako eta besterako. Orduan, interesgarria da hori partekatzea zuek egiten duzuen moduan oroimenaren arran, eta besteok bebai, jakin badakizue, ezagutzen baduzuen material hori, partekatzea oso ondo litzateke eta guk eskertuko benuke benetan. Bueno, ez dakit entzuten denela ez. Bai. Vale, bueno, lehenengo barkatu nire arrosagatik, baina umeak daude eta, bueno, sin más. Zure izena mesedez? Barkatu, ez naiz Jordi Blasi, baizik eta Estioli Simeon, eta Horretzindorra ikastolan lan egiten dut. Baina... Horretzindorran Bilbon? Bai, hori da. Beraz, lehen eta ben, bueno, izugarria, bi aurkezpenak, oso interesgarriak, eta bihar, bueno, denetari dekot kontatzeko ikastolan. Oso politak, eta, bueno, aurten erronka berrian dekogu DBH lauan, Euroklio proiektu batekin, Europako proiektuan, agian ezaguna da, eta historia silenziadari buruz edo, beraz, bueno, dokumental bat grabatu behar dituzte ikasleek, eta momentuz super emozionatuta, gero, azterketa ez dela egongo, ezta? Bueno, ikaslek alde batetik, bueno, parte hartzen dute, eta hori nire ustez garrantzitsuena, ze batzuetan historiaren aldetik, que rollo. Bueno, ezaguna da, alakoa. Eta, bueno, haien topika, haien gaia, nahiko zaila da, baina, bueno, ea zera ateratzen den. Beraz, azten baldin badira deitzen, oi, parkatu Horretzindorrako ikastolakoak, gustatuko litzateke, posila, ze Gernika gogoratu, salako, nik zuen elbide guztiak, web guztiak ja emanda daude, pero nola egingo dugun alako gauza, beraz, esan diet, lasai egon, ze oso jatorrak direla, jendeake, baina gure gaia superfarragosoa da. Bai, badakit, baina inork ez du erantzun nahi, edo agian, haiek erabaki dute eta oso kezkatuta daudela, eta askotan galdetu didate, bueno, venga, aurrera, etari buruz egin nahi dute, eta badaudela egiten. Beraz, naiz eta gaia korapilatxo izan, bueno, aurrera eramango dute, eta ikusiko dugun zelan da, gure lehenengo esperimentua eta konejillo de indias izango garen. Baina, bueno, bestalde, bueno, erronka da memoria historikoa lantzea ikastolan, eta, bueno, zabalduko dute proiektua eta zuen proiektua, beraz, mila esker eta eskerrik asko denboragatik. Zeuri. Ez di esan, klaro, baietz erantzungo diogula, jatorrak gara eta erantzuten dugu, batzutan lehenago do berandago, Andreas badago hemen ere Gernika gogoratuzikoa eta bereiek bai, eta, bueno, guk ez dugu bakarrik jorratu memoria historikoa, badakizue, azkenengo urtetako violentziare jorratu dugun modu ezberdinetara, eta Idoiak aipatu duen izu horretan, badaude Gernika gogoratuz, museoa eta bakeolak elkarrekin egindako zenbait, bueno, gu deitzen diogu laborategi, memoria laborategiak, ez da, gaur eguneko edo hurbileko violentzia hori zelan landu, eta zer egin dugun, bueno, baditugu bi programa edo, bat deitzen dena memoriala, asteburu batean egiten dena edo egun batean, eta beste bat deitzen dena faloste, txokoetan egiten dena, orain COVID-a dela eta bertan bera gelditu dena, eta, bueno, bertan bera. Azkeneko 3 falosteak online egin ditugu, eta, bueno, han daukazu informazio pilo bat, interesgarria da ere, behar bada beraientzako informazio gehiegi, baina, bueno, ideia bat egin nahi baldin baduzu edo zer dagoen, pues, aukera hori dagoela, bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Vale. Bueno, besterik ez badago, orduta erdiko sesioa izan dugu, ezta? Mila esker hemen egoteagatik, parte hartzeagatik, esan dugun bezala gaur 12 pertsona edo izan gara, baina, bueno, bideo honi zabalkunde handia ematen saiatuko gara eta ziur nago, bueno, beste irakasle eta hezkuntza munduan ibiltzen den asko gaur ezin izan direnak hurbildu, interesgarria egingo zaiela gaur egindako
bi aurkezpen hauek, ez da, Idoiak eta Josenek egindakoak, eta berriro ere mila esker, badakizuen non gauden, Gernikako Bakearen Museoan, eta ateak irekiak ditugula, berriro ere ikasleak hartzeko, ez da, faltan botatzen ditugu gure geletan ikasleak egotea, euren zarata, euren kesak, eta euren gauza on guzti horiek. Eta, bueno, espero dugu hurrengo hilabetetan normaltasun handiagoa izatea, eta berriro ere edo presentzialki edo online, ezta? Guk antolatzen ditugun baliabideak eta bar, bereien eskura jartzea. Eta, bueno, besterik ez badago, ez dakit Idoia eta Josen zeo zer esan nahi duzuen agurtzeko. Ez dago besterik, bueno, hau lasaiago ikusi nahi izango balu bat amatek, zan duguna YouTubeen, gure museoko YouTubean eskegita egongo da, eta hor, bueno, lasai nahi duena, katalka ikusial izango du, birpasatu nahi badu, edo norbaiti gomendatu nahi badio, hortxe dago ja baliabide hori online. Guk bakarrik eskerrak eman aukera honengatik, ez? Gure proiektutxoa jakinarazteko aukera emateagatik. Mila esker zuei eta harremanetan jarraituko dugu. Aiakok hemen idatzi du, ekainaren 22-23an EHUko uda ikastaroetan esperientzia ezberdinen berri emango dutela. Eskerrik asko Aiako partekatzeagatik. Eta Josean, eskerrik asko, zure jai egunean, San Prudentzio egun eta jaietan, hemen gurekin egoteagatik, benetan eskertzekoa da, Bai, ez dago problemarik, konfinaturik gaude denok gure hirian, ez? Bestela Euskal Honon egongo nintzen. Bueno, baina hala ere eskertzekoa da. Bai, ondo. Venga, ba. Vale, bueno, eskerrik asko guztioi eta hurrengo arte. Agur. Agur, laster arte. Bai. Agur.